Bi lagun ezagutuko ditugu, Maite eta Lourdes izena dute, eta Maitek eta Lourdesek musikari gogotsuekin diote erretiroa hartu eta gero Donostiako musika eskolan elkar ezagutu eta taldean jotzen dute orain, gurekin dira Maite eta Lourdes. Kaixo! Epa! Arratsaldeon! Ongietorri! Maite eta Lourdes, trikitixabien artean zeinek jotzen du? Maite? Trikitixanik. Noiztik, trikitixa? Bueno, oain dela jarraian 6 urte gutxi gora bera, 6 urte. Baina lehen oain dela 50 pik urte, hasi nintzen, baina bakarri egin nituen 6 hilabete gutxi gora bera. Gutxi egin nuen, nire umetxoa jaio ziren, eta ja ezin. Eta, bueno, jubilatuta gero, berriro hartu dut. Eta berriro hartu duzu eta gogotxu, ez da? Bai, gogotxu, bai. Bueno, bai. Zergatik somatu duzu berriz musikari heltzeko gogo hori? Ez dakit, beti gustatzen zain musika. Lehen jonun pixkatarpa, gero piano, eta, bueno, pues hori bai triki. Oain asko pesatzen zait, baina, bueno, pixua da. Lourdes, zuk panderoa, jotzen duzu? Nire 4. urtea. Eta da, animatzeko jendea ere, nik solfeo ez dakit. Eta ordu moro ba, hasi nintzen jotzen, alabak zea jotzen du alboka. Eta bai albokarik eta bai trikitilarik laguntza eukitzen dute zeana. Panderoarena. Eta, bueno, ba, alabari argazik atatzea eta bideok atatzea daula eta pixkat imiditan. Eta bai trikitilarik eta bai albokarik, ez dakizati dute joera askok eta asko gero panderoa jotzen ikasteko. Eta orduan nire alabaz izan, ezatik ez juten ikastea eta bueno, bera rimon hasi nintzen, eta Donosti kulturak antolatzen dituen ikastarotan, eta animatu ginen parte hartzea, gero berriz zerotik ikasten urrengo urten, eta orduan berriro ez gendun talde berdin hartuko, eta orduan ja hasi nintzen Oiartzunen, soinenean, gero pandemia etorri izan, orduan erdi gelitzu izan, online egin uzten klasek, eta ondo dago ze finkatu nituen nik ikasitako gauzak, baina askoz divertigarriagoa da talden jotzea. Eta orduan, bateratu ditzen Donostin bat zehola musika eskolan taldea, eta oso ondo pasatzen dugu. Eta hortxe, Donostiako musika eskolan hor ezagutu zenuten elkar, ez da horrentxe pandemiaen ostean? Aurten. Bai, aurten. Iaz, banatuta egin uzten, alde batetik trikik eta beste aldetik pandero. Eta guain ja, hobeto xigo dagoela asuntoa, elkartu gaituzte, eta hasi gagozak egiten. Aldean asko zobeto, ez da? Aldean asko zobeto, bai. Zoi musikak zer ematen dizue? Nola? Musikak zuri zer ematen dizu, musikak? Bueno, pues, alaitasuna eta bestaldetikan memoria lantzen dezu. Ezke buruz ikasi behar dezu, eta errepikatu, pazientzia handia eduki behar dezu, lortzeko eta orduan, niri gustatzen zait, egunero jotzen dut. 2 ordu edo ordu bat gutxinez, 2 ordu bat. Asko da hori? Bai. 2 ordu, igandea eta guztiz. Eta esan digutenez, bizilagunak ez molestatzeko? Bueno, momentuz ez dute esan. Galdetu nien, eta ez gutxi entzuten da, eta gainea, pues, konservatorio parean bizi naiz. Ordu nahiek, kontzertoa ematen didate, eta nik aiei. Lourdes zuk? Ni berriz, bezala eta izugarri ateratzen eta goma batzuk jartzen dizkiot iskitine eta orduan bakarrik ja da jotzea, eta bueno, horrexago. Eta nahi musika, ez bakarrik musika, hau eskatzen dizu gero, ni dantza egiten dut ere bai, baina musikok eta, ez, bestela fandangok eta harinaak eta bihotzeako desente. Eta orduan, kantatzea ere juten ez ere, Amara Berri kantuz daukagu, orduan, badago nun dantzatu, nun kantatu, orduan, oso ondo pasatzen dugu. Nirentzat, alde ludiko, beha komentatu duen alde ludiko hortan murgildutan nagoera bat. Gimnasia egiten dut, baina erabateko ondo pasatzen dut. Zahartze aktiboari buruz, ari gara izketan gaur zuek oso aktiboa ikusten zaituztegu. Maite, zure kasuan, noiz hartu zenuen zuk erretiroa? Oain dela 12 urte edo 11, bai. Eta erretiro hartu horretik zuk planifikatu zenuen edo esan nahi zenuen nik horrela nahi dut bizi nire erretiroa edo pentsatu zenuen horri buruz? Ez naiz gogoratzen. Ez, nik irakurtzea eta gimnasia eta aerobik eta ikastea zerbait ingelesa hasi nintzen, baina ez, gero.
pentsatu noiz zergatik ez da hori. Erosi nun, esku soinu bat, Hondarrabin, ikusi nun eskaparati batian, ferreteria marinelan, ikusi nun, eta Hoixe. saltzen da, eta nik sartu, eta nik ez nekin ze tonoan egon behar zen trikitri, jotzeko zeren tono pila daude, nik erakutsi ez dakit nola ezan baino. Ez da en si bemol, bale, erosi nun eta, bueno, pentsatu nun, ikasi nuna gogoratuko naizela baino, Eta ez? ez Batez. Eta, oi ama, eta jun nintzen eskola de musikara, baino ez egon plazarik, eta orduan andereño partikular bat. Eta oso ondo eta kasualitatez, denak ziren si bemol. Eta orduan gustora. Gau, desberdina jotzen da, depende ze pieza den, pues jo berdezu tono batean edo beste tonoan. Eta, bueno, oso ondo. Eta pandero karratua, ere ikasteko gogoa ba omen duzu, Lourdes. Bai, badago hilabete honen bukaeran, Maixa, ez dakit daukena bizena, amak taldekoarena, pandero karratuaren ikastaro bat behar du, eta, bueno, ikasteko, zemuz, zeo, digo, gustatzen zait eta horta dedikatzen naiz baina. Lourdesek eskaparate batean ikusi zuen trikiazuk, zure lehenbiziko panderoa nola eskuratu zenuen gogoratzen duzu? Nik bizkaitar batzui zinien, alabak esan da oieko naziela, eta jotzen izena dute. Eta hura eskatu gendun, beak ezagutzen zituen, ze ikez zituztenen alboka topaketak, beraiek etortzen ziren saltzea eta holata. Haien bidez josi gendun, eta, bueno, beak baditu beste bi edo hiru, baina ni batekin nahiko horrengo. Eta familian zer esaten dizuet, Bapatean ama edo amona edo hasi da panderoa jotzen, trikitisa jotzen, zer diote? Neri ez daukat ama eta ez daukat amoinarik, baina zenarra bai. Eta zenarra izten du atea. Bai. Izten du atea, bai. Izten ditu ate guztiak, pinpan. Baina, bueno, Tapoi batzuk erosi beharko dizkezu. Da, bai, nahiko fuerte da. Ez dauka piano daukan bezala pedalarekin egiten den amortiguazioa. No tiene. Ez dauka. Orduan asmatu behar dute. Esatea txiko, hain beste sarata, eske sarata da. Fuerte. Eta umeak, bueno, nire bilobak, batzuk ondo, eta beste batek, gaizki, iruditzen zaila. Baina, bueno. Bueno, haizue, gaur zuzenen joko diguzu, ez da? Lourdes, ze joko diguzu, eh? Bueno. Bai, ez da? Bai, joko. Guk oso gustora ikusi eta entzungo dugu. Anibali moduzue. Mentxa daukazue holtza txikia hartu. Bale. Eta prestatzen zareten bitartean, Xabier, hau ere zartze aktiboa da, ez da? Ekimen polita. Oso polita. Lehen aipatzen nuen behar guztien barruan, ludikoak, estetikoak, artistikoak, importanteak direla bizitzan, eta horrekin batera nola ez diren konpartimentu itxiak, bereiek esaten zuen bezala, horrekin nola bat ere baita ere adimena, memoria, suspertzen dut, hau da, beste gaitasun batzuk ere, eta zalantzarik ez, behar afektiboak eta komunitarioak ere asatzen dituztela, lagun arte dutelako, abesten dutelako besteekin. Esan dizut, azken batean, ekintza baten inguruan, behar horiek ere, nolabait ere, guztiak dantzan dabiltza. Eta nik usten dut, bereizten gaituen elementu bat, animalien gandik, hausen dela. Zuk jotzen duzu, musika instrumenturen bat edo aritzen zara edo? Ez, nik abestu. Abestu, egia. Instrumentu daukazuzuk inkorporatua. Inkorporatuta barruan daukat. Pres baldin badaude, eta okerrez baldin badaude pres daude, zuekin Lourdes eta Maite, trikitixa eta panderoa.
dutxamina, ototzerua gorde bezala, izaro neure animan. Gote, oso ongi, zoragarri. Haupa, Zoragarri. Maite eta Lourdes, zoragarri. Ederra, Bueno, bueno.